eta Ruperren kantua, korrikakua, Bai, hasierako, zatitxua. Bi maixu ez, gitarriakin, Bai, gure Ruper Zoragarria. eta Lagoa beranona. Bixak, maixuak, gizon handixak eta benetan, maitagarria bixak. Eta, korrika be, ekintza polibat da, Zoragarria. Hemen dako eta ez dakit berezisa da, ez da nondako euskaltzali ondako. Bai, gaina nik uste zuet ekitaldi bakarrenetakoa da, gola euskaldun euskera zale dano gola guztua jarduten gaienak, guztua bilten gaienak. Batzen gaituen, ez da? Batzen gaituna, bai. Lekukuekin, bat aurretik, irriparrakin, da atzetik, jendepili atzetik, atxintxika. Eta beste hau kantu politiak behizten dituena. Oso politak, bai, oso politak. Urtero, kantu bat dano goratzen dut, hau moduan, adibidez? Hau, esate baterako, bai, ez. Behar bada gaina, gehitxu hau gutxi entzuten diana dituk, baina oso kantu ederra dituk. Nahiz eta zure estiloa beste bat izan. Estilo nagusixaz urte honetan danetan danetik intuzuke, gauz asko intuzu. Bai, garai baten rock inguruan eta Beatles eta holako gauza joten ibiltzen gitzuan, gero, nola ez, Lagoa, Rupert, Lete, Lertxundi, Valverde, hori gure maixu eta gure irudixak horreik dituk, horreik nola ez. Eta gero, musika klasika inguruan, gitarra klasikoa, antxinako musika, holako instrumentuakin, antxinako 16-17 mendeko musika, eta, daneatik pinintxe bat, Danetik inozu eta esan moduan, daneako instrumentuekin, ez da? Eta hemen badako sorta bat, egon erabili dituzun hirurak, danak berezixak, ez da? Berezitsuak, bai. Begira, Zamorreneatik hau gitarria, mundu guztiak ezauketan dagoena, ez da? Baina, horren berezitxasuna dok, Bergarako mutil bat egin jakoa dela. Antzuolan bizidan Bergarako gazte batek, Inigo Irizarrek, oso gitarra polita dok, oso polita. Gero, hau dok, teorba bat, eta hau bizka bat, horrek instrumentu barrixak izan arren, hau pilimat zartxu hau, garai zartxu haukua dok. Lauda dok, errendazimenduko lauda. Eta hau, Europako kortetan eta jote zuen Inglaterran asko, Frantzian, Alemanian, hau instrumentu honen berezitasuna du Jose Azpiazuna dela. Jose hiltzanian da bere alabiak, instrumentuak piti bat saldu edo inbiar zituala, eta orduan, honitzuan behakin ja, nik erosen itxan Josenen gitarria, Jose joten hemen teorbia, honen moduko bat, eta berak Lupek opari. Emuixostan, nik hori hartzen badozuzuk, hau emun ingotzut Josena. Jose, musika munduan, gitarra munduan, personaje oso importante bat, oinatiarra eta zugan eragin ondizu biona. Bai. Ni gaztetan gitarra joten ebenian, ikasten hasi nintzanean ere aldetik eta enteratu nitzuan Jose oinatiarra zala, Suizan bizi zala, gaina aitan laguna, nire aita errekako arrantzalia zuen, gertatu zoztan, eskailu, errazinu pare bat eskailu, da esaztan, hau ez dakitzu zenba gustauko xakon Joseri, eruei oso. Arekin konkista zuen. Bai, Jose, Tomasen semia iz, eta gitarri gustatxak, eta horra zigitzuan harremana, eta horra kartan bitartez, partitura bialketan, da horra zeizuan bera, nire gainean egoten ez. Hau opari badok, opari bat egin ja, Bernardo Arrizabalaga, bainat, Harri. Zerazutan, mira, ni hiltzen nahi zenian, ez dakit, nun geldituko dan gitarra hau oso polita da. Pentsatot, zu bizi zaiela zuk aprobetxako zuta erabiltzak. Oso bilduma polita eta oso esanguratzu. Bai, nereza bai, oso, gauza personalak eta niretako bi personaje bai Azpiazu eta bai Harri, bi personaje, esangura haundikuak eta, asko erakutsi doztainak, ez bakarrik musika munduan, baizik eta bestela bai, hori, gizon haundi batzu. Xabier Ugarte, oinatiarra, gitarra jole eta euskaltzale. Jaixotzatik euskaldun, baina ikasketak eta gazteleraz egin jakua, 17 bat urtekin piztu zan beragan euskeriarekiko kontzientzia. Lehentxuagokua dau, gitarrarako zaletasuna, bizpairu urte lehenagokua. Agustinoetan ikasle zala hasi zan instrumentuaz, ikaskide batzukiko inbidixaz. Areik gitarra eskolak jasoten ebizela eta.
hartu dut, txuei. Bai, ez dela. Eta eskolan, okerrez ban nago, gitarria be, eskolan, edola erdi kasualidadez, edo beste batzu ikusikia, edo zertzen doi arroi, ez? Bai, hori behin baino esotan motoizu bat. 14 bat urtekin jo izango zuen, 15 urtekin, galdetu nioan, gitarran asuntu bat, hor zau, gitarra bat armaixo baten galduta, ino betxa kaso egiten. Joño, baimena eskatu nioan, hartu nioan gitarria, bergaran edo denda baten sokak erosi, ipini, eta, bueno, bat-ematekin afinatien da pixka bat ikasi, eta nik ikasi duten lehenengo kantua izan duk, Cuando salí de Cuba. Zuen, bai. Eta zuan, garai hartan, hoi agerketa zuan, Ola edo olako revista baten, horretako baten letria, idatzitea, nunca podré morirme, ez dakiz zer. Eta gainean, hola, zenbaki batzuk ipinita, bat. Eta bat hori zuan akordian irudisa, bihatzak nola ipini behar zian. Eta, bueno, nunca podré, raka, jotzen. Da, hola xekasi nioen, lehenengo kantua. Baina, Xabier, zure ibilbidean persona klabe bat egon bada, okerrez banda hori lehen aitzatu duguna, Jose Azpiazu izan, ezta? Bai, Jose bera izan duk nire maizu. Ba, egun baten, zan zutan, bueno, nia banaia Suizara, eta ni ara joaten nahi zenian zuk idatzi da zu kartatxo bat, hemen esandako kontuakin. Da, holaxe, idatzen izan karta bat, eta puntu orduko, bi aldo izostan partiturak, olako partitura sorta bat, eta, bueno, oin ikasi bituzu honaik. Ikasten dozunean zintia baten grabau, bi aldo zintian eri, nik entzungo zintia hori, eta esango zut zela jarraitu behar dozu da. Hori, Suizatik, esan duzu, behan bizizalako, behan bizizan, apurat bere, okerrez banau, bere gitarrakin lotutako kontuen gatik, ezta? Gerria bukatu da, gero kartzelatik urten da, gero berekaz, izugarri ikasi zuen gitarra joten, izugarrizko harremanak egin zuen mundu guztian, gitarra munduko jentiakin. Etorrexekoen aukera bat, Suiza joateko, gitarria jotera, hango irratikan, eta orduan ezagutu zuen Andres Segovian semia. Harek bin zuen aitak harremanetan. Toke, esatetxan Andres Segoviak, eta Jose jote zuen da, otra más, y tal, no sé qué, y otra, Muy bien, Andrés Segovia pichimat, arritutak dicho zuen. ¿Y quién han sido sus maestros? ¿Quién le ha enseñado la guitarra ahí? Maestro mío, pues el mismo que su maestro. No, si a mí no me ha enseñado nadie, yo soy autodidacta, yo también. Azpiazu. Santxan, bueno, berari, Andrés Segoviari eskainitxala Ginebrako konservatoizuak lanpostua han klasiak emuteko, baina berak ezin ebelako, mundu guztian konziertuak emuten ebilelako, Santxan, si te apetece quedarte, yo puedo hacer una carta de recomendación y te puedes quedar como profesor aquí. Jo, pues con mucho gusto, Azpiazu. Puntu orduko, konservatoizuetik ditutxain. Ba, hiltzan arte, Suizan izan gero, bueno, Suizan izugarrezko arrakasta eukizuan gizonak, sinistu ezinekiekin gizonarek zenbat lan ineben transkripzioetan. Transkripzioa da? Transkripzioa dok, adibidez, pianorako idatzita dauen pieza bat, gitarrarako pasau, holakoak, baina milakak, osea. Eta han, hasi zuen argitaratzen, Europako argitaletxe guztiak bere atzetik ibiltzen zituen. Azkenian berak sortu zuen argitaletxe bat, beltz izenekoa, txakurran izena beltz zalako, eta horbe argitaratu zuen, 1.200 edo partitura desberdin, 1.200 bere argitaletxean. Itxe zuen idatzi eskuz, eta gero fotokopixan bitartez, holako partiturak argitaratu. Honein guztian originalak, Agustinetako artxiboen xauzak, eta gura baldinbok ikustea joango gaituk, bertan da, honeik bildu eta joango gaituk. Han beste Azpiazu bat. Jose Antonio, aukerako zatoz? Keixo? Bai, justo beste Azpiazutar batei buruz gehitzen da, gaina uste zuen tarteko ala, ez, Jose Azpiazu? Jose Azpiazu, bai, nire aitzan primo propioa, primo osua. Primo osua. Bai, Jose. Eta, bueno, okerrez bandau, haren biografia eta zeukineko da, bueno, Xabierren da zure artean. Bai, biografiak, hemengo musikarien biografia makinatxo bat ditu, Madina dela, Sagasta dela eta Azpiazuna izan zen, lehenbizikoa.
hemen hiru artxibosako Aitia Madinan gauzak, Julian Sagastan gauzak, erromatik ekarritakoak, eta hor atzian Jose Azpiazun originalak eta Jose Azpiazu ekarritako gauzak. Hemen, berezitasuna hauxe. Hau dok, Jose kartzelan eguenean, martuten egon zuan, kartzelan, eta gitarrai nola ez eukan, lagunak segiru jabelan gitarria gora eta gitarria bera eta intxain gitarra hau. Olako ontzitxo batekin eta olako egur zea batekin, eta honen bitxikeria do gaina sokak, sartutxain etxekuak, ogisa erin zuen kartzelara eta ogisa maminen artean, soka sartuta. Zuzen da jabeabe gitarra jolia edo gitarra salia zuan, da orduan zantxa, joño, esan etxekuei ekarteko zeure gitarria, eta nik nena mongotzut, hemen joteko. Hori bitxikerisa, Xabier, baina, gero batez bere dokumentua dira, ezta? Danak eskuz eginako partiturak. Danak originalak eta danak, banamanan, danak hemen 100 inguru partitura dengo txuk, baina artxiboan bere baldatan xausak, milakak, benetan izugarrizko letra ona xakuan, eta... Azpiazuk izugarrizko lana egin ja. Baina, Xabier, topaitzen ustuzunean, telefono jota hemen egongo da. Hain beste ordu, lanak horreik zailkatu eta bere honia jarten. Bere artxibo zanak nagusi xau da, ala beste leku batzutan bauz bere hainbat lan? Bez, berak eukan guzti azkenian alaban bitartez, lupen bitartez, nik hau dana ezin jot euki eta, nik izan itxan. Zuk ekarri oinatira, itxineri, nik hartuko, oinatin lekua bilatuko xat, eta oinatin neukiku, eta ordenauku hori dana, eta... Eta ez dakit, oin ipatu jotzutenan dokumenturik edo badauen, baina gurenek aitzaketia hain justu, Azpiazun bitartez eukizelako esauketako aukeria, eta da Bernardo Arrizabalaga. Habe aitzatu jarko dugu, lehen, zeu zer aipatu dugu, baina gainera da apurtxo bat, zuri aukeri moten dutzuna euskaltzaletasuna eta gitarrako zaletasuna bixak batzen ju, ezta? Berakin dagotzune historio horrek, ez? Bai, Bernardo Arrizabalaga etorri zuen bere Andriakin gure etxera, ni ezaguketara eta nerekin harreman bat izatea, Azpiazuk idatzi txalako, zanaz, han gitarrista bat dau, zeulatxe eta, egintzatez lagun, da alkarrekin partitura konpartitu, eta hola ez. Arrezkero, lagun ingitzuan, gau. Baina Bernardo beste gitarra salia, baina aparte oso idazle ona izan zuen, oso idazle ona. Novela egilea, bi novela idatzi zuen, batekin Euskadi saria irabazitakoa, erderaz idazte zuen, oparitu zoztan liburu hori Los Barroeta, eta ni hori irakurri joan da, oso liburu ederra, gaina euskal gai bat, Gernikako bombardaketan inguruan da. Eta orduan, ordenadoria hori joan, etxeko ordenadoria, sartzen joan iztegisa, Eluiarreko iztegisa, eta hartzen joan testu bat, lehenengo hasi nitzuan ipuintxo batzukin, da horrela, eta itzulpenak egin neretako itzulpena zituan. Eta gero halako baten beroaldi bat eukin joan, eta hartu joan, Los Barroeta, hasi nitzuan, takala. Enoan itzuli hola argitaratzeko asmota, baina behakin, harrikin, Bernardokin, Beñatekin, eoten ginean, komentatzen nitzean, zure novelia euskeraketan abitu. Eta izugarrizko ilusioa intxan behari. Eta zuzenketatxo batzukin, eta auta bestia, eta animatu gitzuan publikatia. Eta, Markinako udalak, Beñat beha harri bera arduratu zuen, Markinara izan da, 500 ale, argitaratu zuen, 500 ale, eta, hori izan zuen gure... Zeuk itzulitakoa. Hausar deixa, bai. Etxian ikusi du, arek mundako gitarri, ez da, aitzatu duzuen gitarra hori. Eta horbe, ez da okeraz ban naholako anekdota bat, haren zorruakin edo ez tekizela iketan duzuen, baina... Ez ez bakarrik, oparia izan zuen gitarria, eta gitarria eiteko berak bizi izan dako historia guztia, oso politia do. Bera jesuitia zuen. Da orduan, Azpiazun laguna, eta Azpiazu xakoan gitarra bat, eta gitarra hori guztaitxe xakoan. Entera zuan zein zan, gitarra horren egilia, zuan Guggenheimer edo Austrian, Bienan bizi izane lutier bat, eta orduan karta bat idatzexak. Nik nahi dut zuk eitia Jose Azpiazuri injako moduko gitarria. Jakin eren behar dutzu gauza bat. Ni hemen apaisa naiz, jesuita naiz, apaisa, da hemen
Espainian ez dago ondo ikusita, apaiza, gitarra, emakumian formako maleta batekin ibiltzea eta ez da ondo ikusita. Eta, bueno, ze hortako zer dago zuta, lasai. Eta maletia, gitarra horren maletia dok, retangularra. Bueno, eta ben beste bi izen beha jaitu juzu lehen hasieran, bat Sagasta. Organistia, famosua, Vatikanuan bera joten den, gehien bat. Eta gero Santa Maria Majoreko organista titularra bai. Munduko onenetako esan. Erromara joan ginen, han sailkatu ginen hango material pila bat, 20 baino kaja gehiago bete genituen eta kamioi baten ekarri. Eta hirugarrena jatuna da Aita Madina. Aita Madina, bai. Beira, opera bat. Hiru liburutan idatzitako opera bat. Osea, baina hiru tomo oso osuakola. Honen inguruan mobiuziala 500 lagun bentzet. Orkesta, dantzari, aktoriak, hau dana martxan epitia edo, hau berriz, antzestia da hori, izango litzukek zoragarria, baina Bueno, denporiakin. Bueno, uste dute Madinan gainean jarduteko, Arantzazu be izan lekela leku eukisa. Bai, obra bat zoragarria, bueno, Oñatin zorionez ondo ezagutzen dena poema, Arantzazuri buruz. Madinaren poema hori beste guztia baino gehiago ezagutzen dok eta karrabatu be izan zu hau eta emunaldixak pila bat. Bueno, ara fango baina lehenengo gut atzea Oñatiko plazatik osteratxo egitea, pasaitea handik. Ordan plaza dutze fango gara eta gero handik Arantzazura. Oso ondo. Vale? Oso ondo. Venga, ba. Bueno, eta zuek oinarte musika kontua zebili gara, Jose Antonio eta Xabier, baina zuek artixako kidiape bazai. Azaldu, Jose Antonio, zer dan artixa edo? Bueno, urte batzu direla, hemen taldetxo baten genuen, Xabier da neu tartian, nola betemengo kultura, historia eta ondasunak eta horrela pixka batzeko, edo baita be auzoko historia txiki batzuk egiteko. Lehen genuen aurreko mendi, Koiskarrekoa, gero bainari gara Zubilako historizakin. Eta zuen lanen artean, hemen atzekaldian dago, ezta, Gernikako arbolan ekimu bat, ezta? Bai. Eta, zeuek apurtxoa jarri zein martxan, ezta? Hemen hilabete hilabete batzuk Indiako omenaldi hori eta argazki erakusketa bat, eta merezi delako. Bildurra duken, hori 100 urtea pasoko zirela eta ino ez zara mobilu. Orduan udaletxera joan eta ondo pentsatu zitzaien eta berak ere kolaboratu zuten. Banda, abez batzak eta denak eta oso ekimen politia izan zen. Zuei esker, ilustriei esker ze, sekretotxoa desan gotzet gure lan serian, zuek zaiguetako ilustria. Lustria etatzen da hori. Ilustria. Bueno, jarraituko berbaina uste du Jose Antonio Fanbiarra dakola, Xabier, zake bisok jarraituko horre arbolapean, omenaldi zein izan mugan, arbolapean jarraituko. Jose Antonio, eskerrik asko. Vale, urrengo arte. Ero arte. Eta hemen Loli ordoki. Bueno, gedizen aipaketan lehenengo eta behin, hemen izan ekitaldixa Gernikako arboli esalata. Bueno, ez du eitatu oinarte, baina Jose Antonio fanxaku, baina Jose Antonio bera, zu. Eta Loli be, Oñati abez batzako kide zai, ezta? Eta, zuek artixatik eta bultzatu zegoen hemengo zera hori, ekitaldi hori. Eta aparte, egon zinen, kantuan Oñati abez batzakin, ezta? Loli ekitaldi politia izan zen, ezta? Otsaieko hori. Baina jende asko egon zan, hori zan importante. Bai, eta... Partizipazio ondiago izan, oso politia, niretzat oso emozionantia, unkigarri izan zen. Bueno, eta zuek, oin esaten duen Oñati abez batzan elkarrekin kantatzen duzue, Jose Antoniok eta zuek irurok. Baina zuek, askoz lehenautik ezautzen duzue alkar, ezta? Makina bat ibilera ikus, ezta? Konta duzu apurtxo bat. Enilo Tempore. Ez Aita Madina bakarri, baita Azpiazu, herri kantakin, klasikoak ere sartzen genitun, eta bi hasi ginen, eta gero kontzertu asko eman genitun. Bizkaian ere baita, Azpiazu gainera guretzat bi onzat egin zuen abesti bat. Eta gero hori ikusi geben haunditzeko biharra, ez? Orduan zela, sartuko dugu zeharkako txirula, eta beste gitarra bat, bera batzutan lauda artista bada. Lauda ere jotzen zuen, Teorba batzutan ere baita, eta Jose Maria Andoak jotzen zuen gitarra klasika, eta nik hau.
Orduan hasi ginen laurok eta gero eta konzierto gehiago. Flautakin Jesus, Jesus Legorburu hori da. Mari Anduaga eta... Orduan elkarrekin, eta bueno, ondiokan behiz esan dakoa, koruan abez oinati abez batzan jarraketan duzu elkarrekin, etxatu du hemen izan ekitaldi errura, ez da hemen, gauzen arbola honen azpixan, ez da, eta simbologia etxatu dugu, askotaiko euskaldunak hemen azpixan batuta, Xabier, politxa izan zen zentzu hortan bez, eta Oso politxa. askotaiko euskaldunak askotan ez da aina bilak batzen leku berian edo, eta kasu hortan arbola honen azpixan, arboleak berak dakon esangura horrekin, ez da, eta mintxe juntetxea politxa izan zen. Udaleko kontzejal guztiak, alde batekuak, bestekuak, danok gadoz eta danak Gernikako arbolaren oroitzapenak egin. Hemen, oindala 100 urte, hemen plakak jartzen dago moduan oindala 100 urte, udal guztia plenuan etorri zuan oso osorik diputazioko jendia eta izugarrizko pomposidadiakin ospatu zuan eguna Gernikako arbolian kimua sartzeia eta oso ekitaldi politia eta zirrargarria izan zuen. Bueno, eta hor, ekitaldi hortan, zati politetako bat izan zen alkateak, irakurrien gutun hori, ez da, Gernikako arbolak idatzisa izango da zen moduan, euskera, bertako euskeran, Gernikako euskeran oso politia irakurria. Agur terdi Gernikako aritz maitea. 1916ko abenduan ikusi zindudazan azken aldiz. Euskeria, aitatuta, Xabier, izan be, euskeria da, batzen gaituen kasu hortan arbolapean batu ginen, baina euskeria batzen gaituen hori, eta oin arantzazura goiaz da, han bekarreku gora zer batzu, baina ze... Arantzazura guaten gaien ian, han kontakutxo beste kontutxu poli batzuk. Gerrik asko, bale, gero arte. Xabier, arantzazu. Hemen musikaz bukatuko dugu, baina hasi euskerian gainean hasiko dugu, behian itxi dugu muan. Aitatuzu eskolak muten, Ibiriako zaila, hau eskolak eta ez da garai hartako kontuak, Oñatin agordatzen hauk 150 bat lagun apuntau zituan euskera ikastera edo alfabetatzera edo eta bueno, jata lehin guztiak egiten bihotz dana ipiten irakasleok ez ginen kobrau, ezer, eta urte bukaeran egin ginen afai bat irakasleok, klasiak emuten ibili ginenok, eta diruakin, gelditu zen diruakin, egin ginen 100.000 peseta. Oñatiko ikastoliai emon gitxan, eta 10.000 peseta edo hor inguruko beste diru multzo bat, Loiolako herri irratiari emon gitxan. Zergatik, Loiolako herri irratia garai hartan, antena nausi zai, bomba bat epintxain, gerrileruak edo zeok, gelditu zuen emisio barik eta orduan diru bilketa bat egon zuen da 10.000 peseta jarri ginen. Eta, bueno, entzau hori lehenengo urti izan zuen, gero hortik nik 2-3 urte edo initzuan da, gero eskondu nitzuan eta enpresan da hori, Baina hanbe jarraitu zeden, gero. Fabrikan berdin, bai, hanbe euskera taldiak montau ginen, klasiak emuten, da... Garai bateko kontuak. Garai bateko dira, baita hemen korrika izan hartakoak, ez da? 20 urte ontxe, laro eta 17an izan zen, korrika 10 izan zen orduan, dela 20 urte. Eta uste dute hor Bilasantek iruanen lehenengo testigo hori, egun hartan, eta bueno, hauela loturatxo bat hor zure euskal zaletasuna eta Bilasante eta horrek ez da. Ontxe, kontu guztazu hori? Bai, Hau, babeo. Atzaldeon. Atzaldeon. Alfabetatzen hasi nintzanean nire burua, Bilasanten liburuak erosita, ez? Zenitzuan, la declinación del vasco común, palabras vascas da, gero Patxi Altunan aditzak, eta, bueno, honek nire hausnarketa hortan hasi nintzuan, nik irakurten da, idazten ikasi bizu bat. Eta orduan, liburu honetatik hasi nintzuan, nire aldetik hartu, irakurri, ikasi eta erakutzi. Izate zuen, neuk ikasi liburutatik eta gero klasetan Bilasante honen guztian sustarrian, zegoen, ez? Mutikotan duki genian bera maixo. Bilasante. Nik 11-12 urterekin behaukinean euskara erakusten maixo. Eta gainera urteietan egin etzuna. Azkeneko nota, 10 eman zidakian da.
hori izan nuen, baina un golpe, ze urte haietan ez baitzan ematen. Eta Xabierri buruz zango, Peio, hemen sarri biltzen da, ezta? Bere gitarri horrekin gaur gola etorri da. Eskerrak. Hor Eliza beti organoan ibili behar dugunak, hombre, oinzikira, beste arintasun bat ematen zaiola ze gitarra espazio handi hortan, bueno, soinu oso fina da, oso fina. Eta Arantzazuruko amari eskainitako Aita Madinan kantuak, eta... Bai, hortan da, bueno, dauka kuerda bat. De fondo dauka lana egiteko. Bueno, Pello. gero arte. Arte ba. Bueno, eta hemen Amaia Azpiazu. Xabier, zure azkenaldiko bidelagun, ezta? Lehen Lolik egon gara, arekin denporaldi bat irizina, baina azkenaldi xan, bueno, hainbat saio, hainbat lan inekoa Amaiakin. Hemen bertan be, behin baino goizuetan joten duzu, ezta? Arantzazu, jota kantau. Bai, bueno, domekan batzutan, bertako frantziskotarrakin eta olako kuadrilla batekin kantu batzuk, mesetako kantu batzuk, eta Amaia solista batzutan, beste Amaia, eta, bueno, gero gabon kanta batzuk egin izan dugu, eta beste ekitaldi mapein, 2-3 ekitaldi hola, bakarka, oso guztua. Amaiakin edozein motatako musika gaina kantatzen duk, baltz espiritualak, euskal kantuak, antxinako musika, edozein estilotakoa. Klasikoa, opera kontuak, eta, bueno, gitarrakin lagundu leikien eran, bera gura dauen estilua, jasien, bai, Amaia. Artistia. Artistia, goitxi beraino. Hautze darrakin. Bai. Eta Xabierrekin goza, oso ondo lagoketan dago, oso ondo joaten da. Ontxe Xabier behatatako partiturako lekzio batzuk bere bultzada izan da grabaikia, Madinan organoko bilduma bat momentuz, ez ezaguna sana, eta holako herriko lana, ez? Itxeko, Hori, azkenengotako lana, hori izan da, ez? Madinaren artxibotik, etara 13 pieza garbira pasau, argitaratu, 13 pieza organorako eta kanturako. Gaina, Ama Birjinari eskainitakoak eta eliz musika, baina oso musika ederra, ez ezauna, kantu asko, ez ezauna zianak, eta zorionez Amaia Nabozakin, Aitor Olea organuan, beste Ausar Records Orioko disketxiakin, azkenengo lana hori izan da, Bueno, zure bisok gaur hemen eukita, gure keso zerrentzun. Gertu gauz. Gertu gauz, así que martxa baten lehen notak jokou eta kantauko, Joxen Hartzen poesia eder bat eta Mikel Laboan melodia ondiok ederro bat. Aurrea. Eskerrik asko. Eguzkiak urtzen du goian, gailurretako elurra, orkada jausten ibarrera, geldigaitza den oldarra. Gure baitan datza eguzkia, iluna eta izotza, urratu dezaken argia, urtuko duen bihotza. Bihotza bezain bero zabalik, besoak eta eskuak, korririk ikus dezagun egia, argiz beterik burua. Bueno, Bikote, eskerrik asko. Ederra izan da benetan, Oso polita. Eskerrik asko, Amaia, tortiagatik. Eta, Xabier, bueno, holaxe jarraitu gu gozarazten, zeube gozatzen musikekin, urte askoan. Gaina, artxibuan dauzen lan guztiakin, nire urtetxo batzutak ondio nola badauen lana, ia ber zenbatean jomuten dozten
horko lanak, bai, Madinanak, Azpiazunak, eta, bueno, argitaratzen da, argira ataratzen. Gauza ona danak merezi daudelako. Zene jesla urte asko. Urte asko eta korrika asko. Eta korrik asko, hori. Eskerrik asko. Heldu dira! Hizkuntzaren malabaristak, akrobatak, trapezistak, herri honen ilusionistak, bidera atera gara, mundura atera gara, herriz herri garoko gara. Eskerrik asko! Bat, izan bat, egin bat.